orain dela 10 urte, ahotsuk espresioa bidaitzarekin egiten zuen amets. Bere aita, hortxu, ez zegoen ados. Oso arriskutsua zela pentsatzen zuelako. Baina bere ama espaintzuk aita konbentzitzea lortu zuen. Hirurak kaletik zioazen egun batean, Nazaren iragarki bat ikusi zuten lehiaketa bat ospatuko zela esanez, eta izena ematera joan ziren. Lehiaketa horretan espresantzi onena egiten zuenak eta froga fisikoak ongien egigaratzen zituenak irabaziko zuen. Urrengo egunean, ahotsu eta bere aita espazientzia diseinatzen hasi ziren, muntaia prestatzen eta eraikitzen. Lehiaketa eguna iritsi zen, ahotsu oso urduri zegoen, baina gurasoak zituen bertan lasaitzeko. Egunon, jaun andreok, iritsi da eguna, gaur ospatuko da espazientzira joateko lehiaketa, lehenengo froga fisikoa indarra eta resistentziari erresonatuta dago. Berdinketa! Urrengo fregak inteligentzia maila determinatuko du. Sinesta sina, berdinketa bat izan dugu. Azkenengo frega espazientzi honena duenak irabaziko du. Gure teknikoak izango dira epaileak. Erabaki zaila izan arren gure epaileek irabazlea ahotsu izarea erabaki dute. Ahotsu saltoka hasi zen. Oso pozik zegoen, bere ametsa beteko zuelako.